argi entorrea dagoela bilatetik bestera igarotzeko. Eta horixe, etxeko txikien etxeko txikien itxiko da eta txerretuak ordinekoan eta beraz adi zirkuituaren inguru horretan.
ikusten duzuen modura, dagoeneko zirkuituan txirrendulariak badabiltza, beroketa saioak egiten, zirkuitu errekonozitzen, motorrak hemen prest, eta momentu batetik bestera, 10 puntua lasterketari hasiera emango dugu. Dagoeneko jakingo duzue, oinatiko kantoikrit lasterketa hau, pinoi finko du txirrendu lehen lasterketa hau, 6. urtea urten antolatzen dela, 6. edizioa, eta iazkotik gogoratzen bazarete, pizkoa zirkuitua beste eraldaketa txiki bat eki da. Iaz, plazaren beste aldetik, izan zen helmua, eta horten bueltatu gara duela 2 urteko helmua puntura. Esanakoa, kontuz mesedez, jentea burutzatu ezin da, zirkuitua dagoeneko alde batetik bestera, zirkuitua itxita dago, txirrendulariak lasaitasunez euren beroketa saio egin ditzaten, eta mesedez, kasu egin, eta adi jenteari antolatzaileei eta bolondresei kasu arazorik egon ez dadin lasterketa hasi aurretik. Esan da bezala, 6. edizioa urtekoa, eta urteko lasterketak 15 buelta, zirkuituari 15 bueltako iraupena edo luzera okupiko dau, guztira 24 kilometroko lasterketa. Dagoeneko urteak dira eta dakizuen bezala, txirrendulari guztiak hemen helmuga puntutik buelta lanzada edo abiadazko buelta aterako dira, lasterketa oraindik ez da hasiko, lehenengo buelta hortan, eta helmuga puntua gurutzatzen duten momentuan, hor hasiko da ofizialki lasterketa eta 15 buelta egin beharko dituzte. Badakizue gainera baita, honetan, fixeteko lasterketetan ohikoa den modura, berezitasun bat bada lasterketak eta da, doblatu ezkero txirrendulariren bat, hau da, atzetik doa txirrendularia, lehenengo motorrak, aurretik doan motorrak aurreratzen dadin badu, kanporatua geratzen da txirrendulari hori, lasterketari hori. Beraz, adi, esandakoa, buelta ematen ari diren bitartean, lehenengo motorrak aurreratzen dadin badu, azkenengo goazen txirrendulari horietako bat, automatikoki txirrendulari hori lasterketatik kanporatua izango da. Beraz, horrek zer esan nahi du? Lasterketa 23 txirrendularik hasiko daben arren, espero daitekeena da, 23 horiek ez dabela lasterketa amaituko. Lasterketa aurrera jarraitu bitartean batzuk behintzat kanporatuak izango dira. 23 parte hartzailea aurten, iaz baino zertxo gutxiago, baina goi mailako lasterketariak, oinatitik aurten 5 parte hartzaile gutiko ditugu, Iñaki Marinabeitia, Inigo Mugaza, Daniel Gereta, Mikel Kolalde eta Xavier Aiaztu. Oinatiarrak beraz 23 horietatik 5, eta zalantzarik barik eskertuko dabe jentearen laguntza, publikoaren animo horiek, eta beraz eskertuko ditzuen txalo egiten baduzue eta animatzen badituzue zuen paretik igarotzen diren momentu horretan. Berriz, ikusten dugu oraindik despistaturen batek zirkuitua gurutzatzen dela, gurutzatu behar ez den lekutik. 10 bitartean
Lasterketa zeitartean plazatik Garagardo festako gunera pasatu behar baldin bada baten bat mesedez farola argiztapen postearen parean dago habilitatuta paso hori. Eta han dago tolakuntzeko jentea paso hori ematen ziurtasunez egin ahal izateko. Beraz, mesedez, poste horren aldetik espaldi bada ez gurutzatu zirkuituaren alde batetik bestera. Esan dakoa, 23 parte hartzaile aurtengo ekitaldi honetan, horietarik 5 oñatiarrak, beste bat, atxabadetakoa, baina oñati hartzak hartu alduguna, Mikel Roldán, eta bestetik, danetatik pizka bat. Bilbo, Hernani, Euskal Herrian, Bilbotik, Hernanitxik, Txabaleta, esan da modura, Abadiñotik ere bai beste txirrindulari bat, eta gehien bat besteak Espainia aldetik. Madrid, Gijón, Burgosetik bai besteren bat, aurtengo toke internazionala, nazioarteko titula, Alemaniako txirrindulari batek emango dutzu, Alemaniako txirrindulari bat ere bai parte hartzaileen artean, eta laster hori 15 minutu pasatxotan, lasterketari hasiera emango zaio, eta beraz, joan pixkanaka hurbiltzen, lasterketa ikusi nahi duzuen zirkuituaren gune horretara. Afraid of being missed out.
txirrindulariek doblatuak ez diren ebentzek, 15 itzuli, 15 buelta, eman beharko izkiote zirkutu urbano honi. Gogoratu oinatiko kantu kriterium honetako zirkutu gainera, 100% urbanoa da, 100% oinatiko herriko kaleetatik igarotzen dena. Eta aurtengo 6. edizio honetan 33 parte hartzaile izango dituena. Lehen ere esan dugu, 33 horietatik 5 izango dira oñatiarrak, Iñaki Madina Betia, Inigo Munorta, Daniel Gereta, Mikel Olalde eta Xavier Aiazti. Eta gainontzean, beste 28 parte hartzailean artean, Adino etorritakoak, Espainia aldetik gehiengoa, Madrid, Burgos, eta bestelako herritarretakoak. Aurtengo toke exokoa eman narradan, parte hartzaile bat ere bai, Madrilen bizidan, Burgos batzutatik. Eta esandako momentu batetik bestera, hasiera emango zaio lasterketari. Aurtengo laguntzaileak, denda ere bertan egon da, Bizikros Cafe, urtiogu laguntzaile aurtengo edizio honetan. Eta esandakoa, lasterketa jaztear dago, txirrindulariak abiadura bizian dabiltzat jada zirkutuan eta besedez ez gurutzatu zirkutuaren alde batetik bestera. Plazatik Zerbeza Garabardo feria goen ingurune horretara gurutzatu behar baduzue, plazako argiztapen poste altu horren parean dago, horretarako paso. Bestela, debekatuta dago, hortik espaldiko da, zirkutuaren alde batetik, bestera igarotzen. Beraz, mesedez, adi eta ez gurutzatu zirkutuaren alde batetik bestera. Aurtengo edizio honetan favoritoak, printzipioz badaude batzuk, lasterketari batzuk favorito direnak, eta horien artean 3 aipatuko genituzke. Lehenengoa Enol Postales, Enol Postalesek iaz ere parte hartu eban, eta favoritoen artean ere doan, baina zoritxarrez eroriko bat izan ostean, kanporatu izan zen eta ezin izan eban podiumera igo. Aldiz, iaz, 2. postuan, iazko lasterketatu zen txirrindularia Luis Junquera, aurten ere parte hartzaileen artetik jarraitu beharrekoa. Eta 3. bat, iaz ez, baina podiumera igo dara Sergio edizio honetan, sorpresarik espaldun badago, tapatuak agertu bitartean behintzat, 3 favoritoak horiek esango genituzke, Enol Postales, Luis Junquera eta Sergio Anton. Adi, 5 minutu eskaz, lasterketari hasiera emateko, eta beraz, ikusleok behartu badutzak zirkutuaren gune txoko ezberdinetan zeuen lekua, momentu batetik bestera, oinatiko 6. kantoikrik kriteriumari hasiera emango zago. Ahaztu gabe, aurtengo berrikuntzen artean, ikusi duzue, motorra, lehenengo txirrindularien aurretik lasterketaren buru doan motor horrek, atzeko pantailan irudikatzen dago momentu oro zenbat
buelta zenbat itzuli geratzen diren lasterketa amaitzeko, eta bestetik, kantu ikreten YouTubeko kanalean artean en pantalla Bueno, la mayoría de los participantes sois veteranos, ya habéis participado en este criterio Viñati, pero ya hay algunos que participan por primera vez y nunca está de más hacer un pequeño recordatorio. Sabéis que el circuito es 100% urbano. Y por lo tanto darlo todo, pero tener en cuenta que el circuito es urbano y que hay que extremar la precaución. Esperemos que todo vaya bien, que no haya ningún percance, pero por favor a todos los participantes tener en cuenta las características del circuito y extremar la precaución, por favor. En segundo lugar, importante. Segunda nota muy importante a recalcar a todos es que si sois doblados, os adelanta, os dobla, directamente descalificados. En el momento en el que la moto te va en cabeza, por favor, en ese mismo instante y volvéis a la plaza por cualquier otro dato importante, espero que ya todo lo tenéis en cuenta. Con la carrera empieza con una vuelta lanzada, que no cuenta. Una vuelta lanzada, un primer reconocimiento y una vez que hayáis hecho la primera vuelta y paséis la meta por primera vez, empieza ahí la carrera y a partir de ahí faltarán esas 15 vueltas para acabar la carrera, ¿de acuerdo? Por lo tanto, 1, circuito urbano. 2, si la moto que va en ese mismo instante, por favor, salid, estáis descalificados, no podéis. Y 3, la carrera empieza con una vuelta.
vuelta lanzada y 15 vueltas más. Empezamos. Y back. Ahora. Geratu gozaizkie, guztie, eta gogoratu. Lasterketa buruak, kasu honetan motorrak, lehenengo guztioan motorrak txirrindulariren bat harrapatu eta aurreratzen baldin badu, txirrindulari hori momentuan kanporatua geratuko. Beraz, 23 parte hartzaileek irteera hartu duten arren, esperoteko da, ziur, ez dutela lasterketa 23 horiek amaituko. Beraz, klaseristea egongo dira txirrindulariak eta helburako puntu hau gurutzatzen duten momentuan hor hasiko da lasterketa eta esandakoa 15 buelta, 15 itzuli, irabazleak lehenengo postuan igarotzeko. Lasterketako ditugu datuak ere, ikusteko norgoan lasterketa buru, norgoan bueltara, baina esan dagoa, orain bai hasi da lasterketa eta 15 buelta, 15 itzuli, aira puntura heltzeko. Iaz, era, 3 minututik bera egin ziren pas minutu berdi horren eta kalkulatzen minutu inguru emateko.
Lasterketaren lehenengo zuetik, lehenengo bueltatik dagoeneko, eta buru, atzeko gure, edo ez. Eta lehenengo talde, begiratu, hemen aditurek, argi ikunabe favoritoa zertu ziren esateko orduan, eta momentuz, asmatu dute. Aipatu ditu hiru favoritoa. Luis Junquera lehen postu, Sergio Antón bigarren hirugarren postua, beraz. Favorito horiek, momentu honetan, Luis Junquera eta Enol Costales, favorito nagusia ziren lasterketa aurretik, parte ateratzen, hirugarrenari, eliminator bera bakarrik, Sergio Antón, beraz, aipatu dugu hiru favorito horiek podiumean momentu honetan, eta gero ikusten duzue, taldetxo bat, pelotoko imajo bat, laugarren postutik aurrera, ikusiko dugu, peloto hori apurtzeko aukerari dagoen, edo lehenengo hirurak buru eta atzetik datozen horiek ere taldetxoan egiten dute aurrera.
Bueno, hortxe, saldo batzu mesedez, bai eneko postuan doa zenei, baina baita atzera doa zenei, bai. Eta hor, gurutzatu da bera horrek, martxa aceleratu beharko gauza bestelatu den momentuan, lasterketatik kanporatu ez. Hortxe motora eta hortxe, postez eta Luis Junquera. Biengo postu eta Sergio Antonek zinezia bentzat, bien artean egon da orain kantoitrik lasterketa. Postuan, lasterketa gogorra txirrindulari guztientzat.
Kanporatua, helmugako puntu honetan kanporatua, hori guzu dugu txurrezunari hori. Enor Costeles eta Luis Junquera, bikote hori buruan, jarraitzen dabe eta badirudi inorreztela izan bai bikote hori harrapatzeko. Eta ikusi duzu helmuga puntuan, motorrak, latzerketa buruan motorrak eta beraz, txirrendulari hori, Enor Costeles eta Luis Junquera lasterketa amaitzetik gero eta urdilago. 8 buelta geratzen zaizkie, beraz, kasik lan erdiak egin da, oraindik ez. Eta 8 itzuli, 8 buelta, buruan doan bikote horretzako. Eta atzetik, talde txorretan iru bat, Mikel Roldan eta Zerago Gerriko txerritu zer egin
22 minutu eta erdi pasata, lan erdiak ikusiko dugu 45 minututik jaitsiko da nada ez. Kriterioa, buelta 3 minutu egiten da lasterketa buru izan hori. Eta animo mesedez, zer oso lasterketa programatu jakin da atzeko zerru neskaldera. Eta lasterketa faltzen txirrendulari guztien asmoa bentsa da lasterketa amaitzea, 15 buelta hori burutzea, eta ez da batere erraza. Hor ikusi dugu zen horiek, laster motorrak harrapatuko ditu eta kanporatuak izango dira. Eta beraz, hortxe Luis Junquera eta Enol Costales buru doazen aren, horiei adi, baina beste txirrendularien asmoa ere guztien 15 bueltak osatzea, burutzea, bat ere lan erreza. Beraz, ikusi beharko dugu, hartzaileetatik zenbat diren gai, buelta guztiak amaitzeko. Eta beraz, orain helbuatik pasatzen diren momentuan, 5 buelta faltako dira, eta beraz, lasterketaren 2 herenak osatuta, heren bat, 15 buelta horietatik, 2 baino ez dira geratuko. Aurretik, Enol Costales eta Luis Junquera, lasterketa hasieratik aurrea hartu dute, eta bikotea, buru, beste torpetxoa, tirula, txerrendu gai diren aurreko garranatzeko. Eta motorra atzetik garri, lasterketa jarraitzeko. Eta hortxe, biko, Enol Costales eta Luis Junqueretan, zema seguro betartean, atzetik datorren beste tropeltxo hori, izan ere, podiuma, 3. postua, hor jokatuko da, irudipena daukat, atzetik datorren 3 txirrendulariko taldetxo horretan egongo da. Ikusiko dugu esprinera, edo matematik azkeneko buelta itzulu eta aurrera joko dagoen, 3. postu horretara iguatzeko. Txalo, animo, animo, lan hori du. Eta hortxe motorra, hortxe txirrendulari askorentzako gamez gezko hori. Eta Enol Costales eta Luis Junquera, ez izate. Eta ere horantxe pantalla datuak Costales eta Luis
Beraz, aurten harrapatzeri daukan, ikusten dugun herriko txirrindulari bat, podiumera igota. Lasterketa popularren atzetik, lau txirrindulariko pelotu txori, talde txori, artean Mikel Boldan eta Iñigo Sandakoa adi, lehenengo posta, Luis Junquera eta Iñigo Posta hirugarren postura, hirugarren eskala herriko txirrindulariak lehiak
beti ere oso gogorra egiten da lasterketa. Oso lasterketa harina aurtengoa, 36 minutu erdi, eta buelta eta erdi inguru falta lasterketa buruan doazen hori. Beraz, berrogei minutu jaisteko aukerak, ikusi beharko azken buelta honetan batemade gaur hartzen dabe, ala indar guztiak azken espreinerako uste dituzten. Eta ari, irakurren, talde honetan jokatuko hirugarren postura. Aurreko bueltan, lautxarreko gari etorren dira, ikusi beharko orain, lanko talde hori batera atorren, edo jara batematek asmoa agertzen daben, aurrera egin eta ponemaren borroka horretan guztiz aurrera egiteko. Hortxe atzen buelta, azken itzulia. Begarra, aurrera. Azken buelta, azken itzulia. Pare bat minutu besterik ez. Eta momentu honetan, zeik igaro dute lasterketaren helmuga puntu hau. Beraz, ikusi beharko, aurtengo edizionetan beha 33 parte hartzailetik, zenbari amaitzen dute. Hortxe, 7. Eta ari,
Saiakera azken momentura arte Iñigo Muguruza Oñatiarrak azken itzulira arte beraz, lasterketa oso agur porta, baina txirrindulari gure aurten oso gero eta amaitu osatzen. Laster momentu bateko bestera, ez astu, plazan bertan gure betxeko hartuko honetan sari banaketa. Beraz, Juan Murditzen da gure honetara. Momentu bateko